Aldaketa irulegiko sotoan, urte hastapenaz geroztik kooperatibak lehendakari berria badu, Olivier Martenek lekukoa pasadio Matin Etxeberriari. Mahastizain gaztea 2020 urtean plantatu zen Baigurin, Surameaka eremuaren segida hartuz, 4 hektarea laborantza biologikoan kudeatzen dituenak. Gogoa nuen gehiago implikatzea, gogoa nuen prest nintzen demora gehiago emaiteko ere sotoan eta bilkuretan edo ardurak hartzea eta aski naturalki eginda Oliviak utzi nahi baitzuen bere tokia kooperatibarekin, kolektibo batetan sartu niz, eta nik hori hainiz maite dut. Matinek azken urte horietan eramandako lanaren hildutik segitu nahi du, hau da kooperatzaile bakotsaren etorkizuna segurtatu. Jaz ordaintzari sistema berri bat plantan ezagri dute sotoan, 27 mahastizainak lanaren araberan pagatuak izan daitezen, mahats kantitatearen araberan, baino gehiago. Mahats kantitatearen emaitza ez da sekulan berdina urte batetik besterat. Hortako nahi dugu indaja eman lana pagatzeko eta gutisot mahatsa pagatzeko. Batek gehioeko izten duelarik besteak gutiso egiten duela eta ondoko urtean berba kontrarioa izan dela. Beraz, elgarren artean elkartasun bat badugu ere, baitakigu elgarrekin ekarriko dugula sotoak behar duena funtzionatzeko. On a vécu des années très compliquées, notamment en 2023, qui avait vraiment été fatale pour beaucoup de monde, notamment pour les gens en agriculture biologique, mais pas que. Donc l'idée, c'était qu'on puisse aujourd'hui vivre de son travail. Sotoan bestalde 13. lanpostu bat sortu dute, salmentak garatzeko, urtero 450.000 eta 500.000 arno boteila artean ekoizten dituzte.